Garrantzitsua da Wikipediako artikuluek beraien artean lotura izatea. Lotura hauek ahalbidetzen die erabiltzaileei irakurtzen ari diren artikuluarekin erlazionatuta dagoen informaziora iristea. Sartu euskarazko Wikipedian eta saioa hasi. Bilatu landu nahi duzun artikulua. Behin artikulua aukeratutakoan, egin klik aldatun. Aukeratu lotu nahi duzun hitza. Leio bat agertuko da eta bertan bila dezakezu, ea hitz horrek artikulurik duen Wikipedian edo ez. Aukeratu dagokion lotura eta egin klik. Hitza lotuta geldituko da eta urdinez agertuko da. Aukeratu duzun hitzak ez badu loturarik, gorriz agertuko da. Ez du axola, egin lotura beste erabiltzaile batek artikulua sor dezan. Ez ahaztu aldaketak gordetzeaz eta azaltzeaz ze aldaketa egin dituzun artikuluan.